izan didate eta hauxe pentsatu dut. Baldago lagunak baino gauzerrera hori, tira. Nire lagunari dituko diot. Abraham, esnatu! Zer zara urtzi, ederki gustora nagoen lotan. Bada garai esnatzeko. Aizu, Abraham, kontatuko diegu ikuslei laugarren mailako gertatu zitzaien historia. Nire gelakoen historia? Laugarren mailakoena? Bai, oso polita eta divertigarria da. Kursosean gertatu zen, baina oso logratzen dut guztia. Laugarren mailakoa lagun handiak ziren. Txikitatik elkarrekin zeuden eta oso ondo moldatzen ziren. Batzutan liskarren basertzen zen, noski. Baina gehienetan era egokian konpontzeko ahaleginak egiten zituzten. Eta gehienetan lortzen zuten. Aizue, non egote da Jaime, gaur berandu dabil. Eskolatik irtetzerakoan esan dit berehala etorriko zela, eta oraindik ez azaldu. Arraroa iruditzen zait. Bai, neri ere arrara iruditzen zait. Jaime oso puntuala izaten dabek. Begira, hor dator eta zerbait irakurtzen ari da. Kaixo lagunak, begira egunkarian iragarki irakurri dudan. Ia, utzi irakurtzen zehartzen duen. Buruzek gelditzen ari zara? Lagunek aldito deitzen dizute? Honen entzure da zoen soluzioa. Gomez pelukak, pelukarik merkeenak eta politenak. Baina Jaime, hierazten ari zaizu? Ai, neska, batxutan tantu nahi duzu. Ezkeneko iragarki irakurria zazu. Zinekak zer izan nahi duzu? Famatu izan nahi zenuke? Brad Pitt eta Angelina Jolie gustukoa duzu? Hauxe da zure aukera. Pelikula bat egiten ari gara, eta aktoreak behar ditugu. Talde ezberdinak behar ditugu. Kantariak, dantzariak, antzezleak, aukeratzeko frogak hurrengo astean izango dira. Baktore izateko aukera dugula? Bai, nire bizitzako ametsa da. Eta zuk, ez alduzu aktore izan nahi? Nik ere aktore izan nahi dut, baina seguru nago ez nautela hartuko, nik ez dut inoiz zinerik egin. Beno, gu ere ez dugu inoiz zinerik egin, baina denen artean egiten badugu, lortuko dugu. Ez da horren erreza, ez dakigu zeintzuk froga jarriko dituzten. Egon lasai, aldizkari batean irakurri nuen horrelakoetan beti 3 froga ezberdin jartzen dituztela. 3 frogak nolakoak? Lehenengoa, ahokora-pilo bat buruz ikastea eta ongi esatea da. Zinerako beharrezkoa baira ongi hitz egitea eta ahoskatzea. Eta bigarrena? Bigarrena, kanta bat edo dantza bat egitea da. Nola mugitzen zaren ikusteko. Eta hirugarrena? Hirugarrena zailena omen da. Zineko eszena bat antzestea da. Zer gertatzen zaizu, Beinat? Zer gertatzen zaidan? Ez dudala inoiz antzerkirik egin. Pinguinok bezala dantzatzen dudala eta okorapilak esaten beti trabatzen aizela. Jope, eta horrela aktore izan nahi duzu? Beno, zertarako daude lagunak? Gu lagunduko dizugu frogak prestatzen, ez kezkatu. Lagundu, baina nola? Begira, ni dantzatale batean nago, eta dantza egiten erakutziko dizut. Ni ahokorapilak ikasteko truko batzuk erabiltzen ditut. Ikusiko duzu zein erraza den. Bai, eta ni ikastolako antzerki taldeko partaidea naiz, antzerkiak eten erakutsiko dizut. Ni musiko eskolara joaten naiz eta piano jotzen dut. Nahi baduzu nik erakutsiko dizuet ritmoa eta intonazioa ere egokian eramaten. Hemendik aurrera elkar gaitezen ensaiatzeko. Ikusiko duzu esein ondo prestatzen dugun. Bai, eta gainera interneten dantza, kantak eta koreografia pila bat daude. Eredua bidez. Benetan, lagunduko diazue, zu bai zaretela lagun honak.
Benetan lagun handiak ziren. Aste oso egon ziren lagun guztiak ensaiatzen eta beraien artean laguntzen. Hau korapiloak ahoskatzen, dantza erakusten eta antzerkia egiten. Astea pasa eta laugarren mailako ikasleak estudiara frogak egitera joan ziren. Zine zuzendaria eta bere laguntzailea aulki batzuetan zeuden eserita. Eguna iritsi da, ea noez, zenbat talde aurkeztu dira? Talde handi bat etorri da, Egoitxorrotutik etorri dira. Hau korapiak, dantzak, kantak eta antzezpenak egingo dituzte. Beno, oso ondo, aztera goaz, ea nolakoak diren neska mutiko hauek. Frogak egiko dituzte, eta beto egiten dituenak aukeratua izango da. Oso ondo, ondoko geran daude, beraien gana joango naiz eta aztera goazela zango die. Lehenbiziko froga aurkorapilao, buruz ikastea eta ongi izatea da. Minutu bat dauzkazute buruz ikasteko. Denbora bukatu da, lehenengoa. Akerrak, adarrak, okerrak ditu. Adarrak, akerrak, okerrak ditu. Okerrak, akerrak, adarrak ditu. Tira, nahiko ongi, zuri noe zer iruditu zaizu. Neri asko gustatu zen, lasi ikusi dut eta oso ondo oskatu du. Urrengoa, oier, hasi. Akerrak, adarrak, okerrak ditu. Adarrak, okerrak, akerrak ditu. Okerrak, adarrak, okerrak ditu. Tira, nahiko ongi. Urrengoa, Lukas, hasi. Akerrak, adarrak, okerrak ditu. Adarrak, akerrak, okerrak ditu. Okerrak, akerrak, adarrak ditu. Urrengoa, Ekai, hasi. Ez begiratu. Kilkerrak, adarrak, gogorrak ditu. Ez, itxaron. Kilkerrak, okerrak ditu. Ez horrengoan. Oierrek izterrak, orain bai. Bereak ditu. Bai. Nahiko da. Guazen urrengo frogarekin. Froganetan, dantza edo kantaren bat aurkeztu behar dute. Ea zer egin dute. Bai, esango diez zartzen joateko. Ea, lehenengo taldea aurrera. Zer prestatu duzue? Gu masajeak emateko modu berri bat asmatu dugu. Masaje gozoak musikaren erritmoan. Lagun askorekin frogatu dugu eta izugarri gustatu zaie. Aurrera ba.
Oso ondo, izugarri gustatu zait, nik ere nahi dut horrelako masajista, kontratutak zaudete. Niri bai, egin... Bai, horrela pelikula parte hartzen duten guztientzako masajeak egunero. Noski. Orain bigarren taldea. Bai, hauen antzegoak prestatu dute. Zer da hau? Kristina bat, ez ez ikuste? Ez duzu esan dantza bat zela. Nik zer dakit, nire zain zidaten dantza bat, zela? Jun ez dara tokian. Lasai, lasai, eseri eta ikusi. Oso ondo, asko gustatu zait. Zuino ez zer iritu zaizu. Niri bai, egin duten dantza oso polita izan da. Mugimendu koordinatuak izan dira eta partaide guztiek primeran dantzatu dute.